Azken urte hauetan, Legazpiko udala, irmotasunez eta etengabe aritu da jasangarritasun politiketan. Aipagarria da, zein kalitate honekoa den bere tokiko ekintza planaren urteko kudeaketa eredua. Bertan ditu planaren exekuzio mailaren ebaluaketa, tokiko jasangarritasun adierazleen kalkulua, eta ekintzen programazioa. Garrantzi handia ematen dio Legazpik, etorkizuneko ekintzak programatzeari. Ekitaldi bakoitzean itxi egiten du urteko kudeaketaren zikloa eta hurrengo ekitaldean ze ekintza egingo dituen proposatzen. Horren bestez, udalerria aitzindaria da Euskadin. Gipuzkoako udalerri honek plangintzarako eta kudeaketarako berariazko tresna batzuk garatu ditu. Politikak exekutatzeko eta tokiko ekintza plana betetzeko lagungarri, honako gai hauetan besteak beste, mugikortasuna, erosketa eta kontratazio publiko berdea, edo kontsumo jasangarria. Legazpi 2030 klima aldaketa eta garapen jasangarrirako estrategian jasota daude esparru hori guztiak. Estrategia horrek klima aldaketari heltzen dio, bai hartara egokitzeko, bai ura leuntzeko.